Aierrako fabrika untan, garagardoaren ekoizteko erabilia izan eta gero, Maltak bigarren bizi bat badu. Hor ikusten duguna, bierra ondarkinak dira. Malta ezaik izan da hurrin denboa luzaz, eta geho hoi biltzen dugu, hurrak bierra emanen du, eta guk hoia biltzen dugu geho valorizatzeko. Pour nous, c'est vraiment du 100% gagnant. Eux, ils récupèrent un déchet pour le valoriser en tant que produit. Et nous, ça ne nous fait pas jeter des matières premières. Garagardo ondakinak, fabrikaren ondoan kokatua den biur enpresara ekarriak dira. Eraikin berri untan idortzen dituzte, irin berezi baten ekoizteko, biomaterial edo janari gisa baloratzeko ideia ukan zuen Matineper siberutar gazteak. Ni ingenieur agronomi izatez, erragin fabrikak galtzegin zitadan estudio bat, jakiteko nola valorizatzen ahaltzien hen ondarkinak, eta estudio horrek jakutsi du metanizazioa bazela bai, edo kabaler janhai emaitia, bena ebai ahaltzela valorizatzen eta ekonomia berri bat sortzen hortaz. Gaur egun etxe muleandu zuleieraren bitartez, Euskal Herriko 20 okindegik biurren irina baliatzen dute ogia egiteko. Bestalde, biomaterialetan egin dugu baso bat, bioplastikoz eginik dena, eta baso hoi jabilten da baso normalot bezala, eta hoi esprezuk egin dugu Euskal Herriko komiteentako, horretin hoi saltzen dugu, eta ez duda behar baino duzi, egin batez bierra dateko barne. Proiektuen artean bestalde, maainak sortzea garagardo ondakinekin, perspektiba ederrak langile konda dituen eta ekonomia zirkulara sustengatzen duen enpresa gazte unentzat.